Hondarribiko treniruaren txanda da gaur. Goazen, aurtengo Ama Guadalupekoa eta Joseba Amunarriz patroia hobeto ezagutzera. Hondarribiko familia tipikoa eta arrantzalia, mazarea eta semiharriko... Baina gure familia guzti esan du da beti arrantzaliak itxia, esan du bera. Zemuzko herramienta zen hau, txikitan? Bueno, txikitan hau esan du da, bueno, biluria, Bueno, puntuak, izurrak hautzillak, askotan nik esaten diot, historiala medikoak atzeman imadu, bueno, esango zemeneo ja mila puzko egina, esan du da, izugarria. Ni lehen omen nikan ibiltzen nintzen asko, ura gustatzen zian asko, eta aitonak ibiltzen nintzen asko motorren, eta guan dela 20 urte kluan sartu nintzen, ez? Pixka probatzen hasi nintzen, ja pixka edadekin, eta bueno. Hau jatetzen atunekin, Ba, aitonak eguntzen bere motorki atunte hau jatetzen bilok, Atunetan? Atunetan, motorkiletan. Galuzetan errabatute, Omen lehen San Juan del Lugainen etola errapatzen zen erreiz. Bai, Galuz. Zake, kainabera hartu? Xardiekin. Xardiekin. Eta tira. Bai. Ja, ez ja omen enorbile. Ja galdu da. Patrontzako ire maixo etxuna izan dek? O beti ikaztek, itxasuan beti ikaztek? Beti ikaztek. Zerbait. Bai. Baina gorra izatea igual itxasun berak. Berak, askotan, itxaso txarrakin aguantatik behar dumen, eta han... Aguanta. Patroin bat lana, ontzila ondo matia, eta gero arroarien transmitetzea, ez. Pixkat, azkenen amalau baguaz barruan, ezin da igual patroi batek, igual bera nahi duna egitea betik, ez. Entrenadore dago ere bai, eta pixkat ulertu behar da arrolari zen nahi duten, ez. Askotan gelitzen zen estropa bat, ez dut psikologo lan egin. Ez dut arrolari atea nahi duen guztia. Eta gelditzen zaitu pixkat zaure hori, ez. Eta bueno, urtea pasatuta azkenean juten zera bai ikasten, eta urtero ikasten da zerbait. Arrauneako afizitxoa beti zen duzu? Bai, betiro, baita gura eta, bueno, eske, nire atxunak eta atxunak baino beti gutxien, arrauna esan du da. Aitan, anaia kontxera zizun, bai. Oneno sabere bai. Lujamion garaian dola. Lehenago. Karo, zuen aurreko belaunaldiko. Bai, mino beti izan du da itxian, arraunak torrela, arrauna eta arrantza torrela. Patroi probatu nun, ez? Hori izatute. Patroi ibiltzeko arraleire, arraunean ibilezela, baina igual, bai beste urte bat, egon nintzake ikasteko pixkat arraunean zertzen, eta sufritzeko zertzen gehiago kapaz, ez? Bueno, lehendik ibiltzen nintzen, baina neguan asko. Horitzen nintzen, igual, martxua apirila arteakin ibiltzen nintzela entrenatzen, eta gero Aitor Carrillo etortzen zen, eta bera sartzen zen, ez? Eta Mikel etorri zenen, bera utziko zula Aitorrek, eta pixka-pixkanaka Mikelekin hasi nintzen, eta bera, Mikel asko lagundi nau, urte guztitan, eta asko ikasi dut berekin. Urtetik urtea, ikustean ez, arraunak lehenuotikan eskatzen zaitu, listu hautia, ez? Da alde hortatik, irutzea klub guztik, irutze zait, bere prestakuntza aurreratu iteuela, dano nahi izate dugulako, aurrenengo fetxa horietako, ondo eta puntu iristia. Bai ikusten da beste boteak asko reforzatu direla. Bai urdai bai gainen ibili dena, guandikan gehiago inda, eta beste klubak ere bai, ez? Ematen nivela asko hartzen dela, ez bat bakarri azeten, arrezen ere bai. Baja nahiko garrantzizuk izan ditugu, baina, alta bezalare lehen gukin arraunei ibilitako jendia berriz bueltatua eta alde hortatik, nahiko konpentsauta gatuko gea. Guk aldaketa igual pixka bat gau, ez? Eta jende gazteekin tira ari gera. Gazteek beste urte beteke jo izango gue, eta dudik gabe dade horietan urte beteke jokin irutzeit errendimentuare hobia izango guela. Saiatu lehen urteko maila ematea, eta posibla beste peldaino eman, horri bile, ez? Berriz maila hori berdintzia saia izatea, baina, gure ilusioa eta gogoa hori da, eta irutzi zait, lortze deun. Hondarribi badakit asko sentitzen dela trenerua, udan ikusten zaio jendia, jetxitzen da berdez, estropa juten da ikustea, eta pixkat ematen zaitu karga hori, ez? Lan egin beharra ondo egiteko. Eta lana ondo atetzeko udan, igual neguan egin behar dezu, ez? Igual jendia ez du ikusten udan, lan egiten duen guztiak neguan gaudela, ez? Bai egune entrenatzen, bai barruan, kanpoan, eta bera. Karga hori azkenen udan ondo atetzen bada, posik, ez? Eta ez bada atetzen, beira, ez gera iritsi eta saiatu gara igual beste urte baten hori ematen. Eta uretako entramentu ja hemendik aurrera, ja ritmo pixkat sartzen, eta pixkanaka, esango genduke, lan handi jaiten uretan baita. Igande goizean erk egoten da, Hondarribiko barran, doktore jantzita, pasian, baina udara bandera irabazteko horre egon behar da, sufritzen.
pixka kanpo nibiko geha, jake urrengo iganden ja descensoa dakagu hemen, eta, a ber, pixkat estropak itxasonea bai, eta moldatzen gen pixkat gaur. Zemuz kutxasua doa? Pixka muituta dago, sake garri gozu zuten. Buen guztua gaur, ez da? Bai, oso guztua. Bueno, Erki. venga, Joseba. Banda bate, presabe. Saiatu soltukatxo bizkat egiten, bate. Ondo markatzen gestua. Eitzala, segun luso arraunan deno. Multzatu! Bat, eramano! Ez tarririk ez da, problemak izaten dituko? Bai, beti. Eta igual iparra aizea sartzen den gehiena. Pizketa aizea sartzen ma estropa baten urrengo guneko, kao. Eta egon da estropa ezin hitz egin, eta aztean tarten ere bai ez. Biegun hitz egin gabe, justu hitz egin eta listo. Kirolariak urduri daude, haizeak gogor jotzen du, eta egia esan, ez da giro hemen estropada hasiera, txanda nagusiaren hasiera atzeratzeko baserri. Ikusten duzue, olatu ere hortxe, ondartzaraino, kontxaraino datorrela. Kontxa ere abazizunekua guatuko, ez du badarki? Bai. Guanekan begitxita. Egun hartan, beran ni goizen deika. Oi, hor badirez, ziren zazpi bat, olato babesten atzitik. Zazon dilado eta deitu nire. Garo ona, zitzako. Eta ona, bera, azkenen. 2005 igual kontxakoa ez. Egun hartan kriston itxasoa esan, eta han ikusi ere patroionak ez. Demostratu imardia ze giro txarretan ibiltzen genen, eta herriotan bai ibiltzen denak ez. Bai kaleta pixkat igual asertatu imar duzu ze nola joan, baina itxaso txarretan aurrik ikusi imar da patroia nola den, eta bira. Nik askotan egin esan ez dute pizten, egoten ez igual kotxan, zer lokutan, Mexiko fila, guazen ez bi ordu lehenago, guantxetat atende guriak akabitxi, aront, onon, ez dute puzten. Ke ban, ez que jantzen nervioso jantzen naiz, ez. Erne, astindu du epaileak bandera eta denak lanera. Kanpoak ikusten duen itxasua, eta buelta asko nez, burura etorri zain momentu baten omen inber zau zerbait ez. Ontzi jauek harri barde barruaka. 12:03 Hondarribiak, minutu bat gehiago. Poparian miraririk ez bada, bandera Pedreñarentzat izan daiteke. Eta horretzen naiz, bueltak hasi eta horren golatua guk engantzaten nuela eta kristo martxakin barruaka. Eta batetik beste azkenen, eta markak horretzen naiz. Bai, bi markak, beste bontzia nik ikusten eta ginatin dute, eta guk, eta segi. Eta azkenen momentu arte. Momentu baten eroen nintzat, eskapatu nintzen den eskuak, pero bueno, azkeneko momentu uste nun kriston olatu hartu nuela eta bira. Txanda nagusien erakustan diamaten ari da Hondarribia. Ja olatua urtziten dezunen, bai zetenten duzula solora duela olatua. Han igual jakin behar da, arrelarian zein behar du momentu baten, ez? Eta igual presek azitzen bazera ez duzu olatu hartzen. Jakin, pazientzia ematen, ontzieri eta arralarei pixkat olatu hartzeko. Ofiziala da, Hondarribiak irabazi du 110. bandera. Zema negat, zema rineta, zema posa, ez da dena posa arraunien, Danetik. Arraunien ez da dena posa, ondo jartu arte bere bidea. Bueno, arropak. Makina lavadora jarriko Lavadora, egun guztian Arropak, martxan. bai, posa asko eta gauz asko ere bai. Hori joma, nizten dut, Andrek Kandelak eta gartitunak, estorpa Bai. barra. Zer, ni badut itxian, Hau azizke erostikan,
Zenbat urte izango dira jau? 20 urte. 20 urte. Paseio dut Amabejina Guadalupeko gure morenita, eta egunez eta gabaz ikandela biztua. Beti. Bueno, hau guazen esaten, Ja, itxerako gozia da kaia eta. Ja, bazkaldu baina, eta gaur berandu xego bazkaldu dut. Honek du bere orduak. Bai, izan. Hala, esan da gure. Emar, Agur. Agur, Sancho, ba. Izkin otxatua, borde. Bueno, ba, hala. Bueno, Bai.